Promozioko taldekok. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten baina izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Euskiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikus dezagun egia, zeterik burua. Batez goxe dira, bueno, ez gara gu asetuko. Bat inon loturik deino, ez gara libre izango. Bakoitzak urraturik berea, denon artean gerea, eten gabe gabiltzabatzen, izatasunari bidea. Venga fuerte, ¡yep! ¡Yep! Venga fuerte, ¡yep! Norbere buruak jabe, herri guztio bateria, ez gabiltz gerorik gabe. Batez goxe dira, bueno, ez gara gu asetuko. Aupa izuntza! Aupa izuntza! Segi, fuerte! Ez izuntza, segi! Aupa izuntza! Emon! Emon! Aupa izuntza! Emon! Emon! Segi, ondo! Venga, venga. ¡Yep! ¡Yep!
Vale, muchas gracias. Aupa Izuntza! Venga! Emon gogor! Aupa Geko! Venga! Emon! Ondo! Emon! Opa! Aupa Izuntza! Bai. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. ¡Hala, Bermio! ¡Hala, botilek! ¡Hala, batera, Venga, botilak! Venga, azkena! Venga, azkena! ¡Hala! Venga! Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. Ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. Batera, equipo. Venga, pase. Venga. Venga, Kaizo, sigue. Promozioko bukarako denborak, Zierbena 2:44, 2:44:64. Lutzana 3:33:76. 3:33:76. Zuntza A 3:43:40. 3:43:40. Getxo 2:40:67. 2:40:67. Arkote 2:19:85. 2:39:95. Izuntza B 2:17:19. 2:57:39. Bermeo 2:44:14. 2:44:14. Mundaka 3:04:56. 3:04:56. Eta Lantxobe 3:16:68. 3:16:68. Eta Deustu kanporatua izan da. Deusto ha sido descalificada.